egiten dira zara ta ateratzeko gure ama lurra esnatu eta jaki goxoak lortzeko. Ze, kiwi polita larga gizta, be! Kiwiak, etxekoak aldira! Baiko xoa! Zerbo, eskerrik asko! Igaldoko kiwiak! Muxi bat edo zako! Moixo! Ondo izan, eta eskerrik asko! Bale, eskerrik! Eta iru! Euskaloiko dat maimendu gure kultu eskuzabalak ta batez ere jatorrak zaretelako. Euskaloi kurak mantendu gure kultura hildartu argoitza bere kolore emane lagun artea mozatu. Eskerrik asko, Miguel! Iru! Aio! Larga bista eta ane pirata meriendatxo prestatzera joan dira inauterietan zehantziko garen pentsatuko dugu merienda jaten dugu mitartean. Bai hori xe! Guk primeran pasatzen dugu etxez etxe, auzo, zauzo, baserriz, baserri abesten. Zuek ere ibiliko zarete, noiz bait. Autengoan nola ibili zareten jakinaiko genuke, beraz bidali, marrazki edo argazki bat irrielaguna.comera! Bai lagunok, eta marrazkia edo argazkia bidaltzen duzuen guztion artean, zozketa bat egingo dugu! Zaria, jaiak mozorro dendako bi mozorro izango dira! Primera! Elurra teiatuan, zapua lepuan, ibili beharko gira!